EH Bilduk akordio lortu du Nafarroko gobernuarekin Oronozko lanbide eskola eraikitzeko. Nafarroak arrakasta berri bat lortu du etxeko hondakinen bilketa berezian 53% lortuz. Foru Erkidego estatuaren buru jartzen da hondakina biltzeko eta kudeatzeko helburua betetzeari dagokionez. Nafarroko eta Espainiako gobernuak hitzarmen ekonomikoaren lege aldatzeko akordioa sinatu dute. Alemaniatik, Kanadatik, Estatu Batuetatik eta Erresuma Batutik datozen nazioarteko eroslei aurkeztu dien Nafarroak nekazaritzeko elikagaiak. Ibilgailu berri batek liburutegi zerbitzu eskainiko du Areso, Goizueta eta Aranon. Runa 2025 proiektuaren bidez Elortz ibaia birnaturalizatu dute, ibaiaren ingurunea babesteko xedez ingurumena, ibai ertzak eta arrain fauna lehen goratu dituzte. Magia Festivalaren 4. edizio eginen dute Urdazubin apirilaren 17 eta 18. Nafarroko EH Bilduk Oronoz Mugairiko lanbide heziketako ikastetxe berria eraikitzeko akordioa sinatu zuen apirilaren asmentan Nafarroko gobernuarekin. Akordioneri esker, zentroa eraikitzeko behar diren bitartekoak bermatzen dira, baita kronograma bat ere. Eskaintza modu adostuan birbideratuz eta finantziazioa bermatuz. Ikastetxea eskualdeko eragilek aspalditik egindako aldarrikapen bat dela adierazi du taldeak. Proiektua urte gehiegitan ahaztu egon da, gobernuaren aldetik hori aurrera eramateko inolako interesi gabe. Eta EH Bildutik eskualdeko eragile sozial, hezkuntza eremuko eta ekonomikoen eskutik proiektua berreskuratzea eta gauzatzea lortu dute. Lortu da azkenean, hainbertze urte ondoren, bera eta hemen gaude Oronozen, bai, hemen lanbide heziketako zentro integratu berria eraikiko da. Lortu da azkenean, hainbertze urte ondoren, bera eta Elizondoko bi eskolak bateratuko dira eta hemen eraikiko da berria. Eskualdeari nahi diogu eman indar bat horrela, guk hemen bastan bidasoa eskualde honetan uste dugu hau estrategikoa dela, lanbide heziketako eskola berri bat, bai hemengo garapenari dagokionez, eta azkenean lortu da, adostasuna, lortuko da eskola, inbertsio handia da ekonomikoki, eta beratik ere honako deialdi egiten dugu, bai, ikasleak hona etortzeko, ikusi beharko da, garraioarena eta nola gelditzen den, baina gure apostua azkenean eskualdeko zentro integratu baten aldeko izan da. Kohesiorako proiektu bat izan da, azken urteoketan, eta etorkizunean ere hala izanen dena uste dugu, ez? Elizondoko ikastetxea hor dago, berako ikastetxea hor dago, eta hemen Oronozen biak uztartuko dira, ez? Oronozen zentro referentzial bat eginen da, ez? Eta lanbide heziketa gaur egun dagoeneko indarra handia hartzen ari den ikasketa bat da, eta etorkizunean uste dugu ere areagotu eginen dela, ez? Eta lorean jarri behar da azken urteoketan eskualdean egin den lana, ez? 21 udalerri elkartu gara, adostasunera ailegatu gara, baina soilik erakundeak, ikastetxeekin ere elkarlan handia egin da, herritarrekin, eragile sozioekonomikoekin, ez? Eta hor adostasun zail eta beharrezko bat lortu da, ez? Aspaldi landu dena eta orain ere berriz berraktibatu dena, ez? Uste dugu etorkizunera begira proiektu arras garrantzitsua dela eskualdearendako, bai gaur egun eta baita etorkizunerako, ez? Hortaz, arras konten gaude eskualdean, azkenean proiektu erreferentzial eta beharrezko hau egiketuko delako. Nafarroan etxeko eta merkataritzako 280.000 tona hondakin bildu ziren 2024an. Hoietatik Foru Erkidegoko herritarrek etxeko hondakinen 5% gehiago utzi zituzten berezita. Eta garbigunetan, hau da, 7.000 tona udal hondakin gehiago. Horri esker, bilketa berezi orokorraren adierazlea 2 puntu handitu da eta sortutako udal hondakin guztien 53%ra iritsi da.
Aierdi kontseilariak adierazi duenez, Nafarroa estatuaren buruan dago hondakina biltzeko eta kudeatzeko helburuen betetze orokorrean eta bereziki bilketa berexaren kasuan. Jaz, 2025 ezarritako 50%ko helburua bete bagenuen orain pixka bat gehiago hobetu dugu eta etxeko hondakinen 50% berexita uzten dira. Ildo horretan kontseilariak zoriondu egin ditu Nafarroko herritarrak adierazle hoien buru izaera eraman gaituen espiritu eta jokabide eredugarri horregatik, eta materia organikoaren gaikako bilketak duen garrantzia azpimarratzen jarraitu behar da. Ez bakarrik zatiki horrek gaikako bilketaren helburu globalak betetzea jarraitzea ahalbidetzen duelako, berezita eta 2025 ezarritako helburuak betez egiten dugun lehen bilketa autonomia erkidego gisa kokatuz. Baizik eta albo efektua ere eragiten duelako, gaikako bilketaren beste zati batzuk handituz hala nola ontziak, beira, papera eta kartoia ehunak eta bar. Alde negatiboan isurketaren adierazlea adierazi du kontseilariak, 47%koa 2027ko ezarritako 135ko helburutik urrun. Hala ere, adierazi duenez, egoera honek goitik bera aldatuko du 2026an, Iruñerriko ingurumen zentro berria Imarkoainen martxan jartzen denean. Urte honen amaierarako aurreikusita dagoena eta 64.000 tona hondar frakzio tratatuko dira. Gaur egun zabortegian uzten direnak. Eta horrek ia ziurtasun osoz ahalbidetuko da isurketa 25%tik behera murriztea 2027ko. Nafarroko gobernuak eta Espainiako gobernuak pasaden ostiralean sinatu dute hitzarmen ekonomikoaren legea aldatzeko lortutako akordioa. Duela egun batzuk bi administrazioen arteko lortutako aurre akordioa berretsi dute. Negoziazio batzordearen eta hitzarmen ekonomikoaren batzorde koordinatzailearen bilera telematikoak egin ondoren. Nafarroko eta estatuko ekonomi hitzarmenaren legearen aldaketa hau 1980tik egiten den 8. da. Oraingo honetan 22 artikulu xedapen gehigarri bat eta 3 xedapen irangankor aldatu dira. Aldaketek bi arau motari eragiten diete, batetik zerga harmonizazioari eta bertzetik finantza harremanei. Zerga kontuetan adierazgarrienak Nafarroak bi zerga berri arautu, kudeatu, ikuskatu eta biltzea islatzen du. Zerga osagarria, talde multinazionalentzat eta talde nazional handientzat gutxieneko maila globala bermatzeko eta finantza erakunde jakin batzuen interes margenaren eta komisioen gaineko zerga. Hoiez gain beste berritasun batzuk ere badaude. Ez egoilarren errentaren gaineko zerga Nafarroarentzako arau eskumena handitzea. Sozietateen gaineko zerga, beza eta jokoaren gaineko zergan kopuru erlatiboan tributatzeko eragiketetan volumena 10 milioi eurotik 12 milioi eurora igotzea. Eta Nafarroko enpresentzako importaziori bezaren sarrera geroratzeko araubidea aplikatzea. Bien bitartean finantza alderdian zigarro elektronikoetarako eta tabakoarekin lotutako beste produktu batzuetarako likidoen gaineko fabrikazio zerga berexaren zerga doikuntza berri bat jasotzen du akordioak. Industriako eta enpresen transizio ekologiko eta digitalerako departamentoak Nafarroko nazioarteko planaren Espainia esportazio eta inbertsio bitartez, 2. urtez jarraian topaketa bat antolatu du Nafarroko 6 enpresaren eta Foru Aldundiaren tokiko ekoizpenean interesa duten nazioarteko 4 konpainiaren artean. Ekintza komertzial honen helburua Foru komunitateak gourmet elikagaien ekoizle gisa duen irudia sendotzea eta Europatik kanpoko merkatuetako esportazioen diversifikazioa bultzatzea da. Madrilgo Gourmet 2025 azokara joan ondoren nazioarteko erosleak Nafarroara joan dira ardoa, gaztak, haragiak eta estebeteak, konserbak, olioak, zukuak eta fruta deshidratatuak gertutik ezagutzera Nafarroko enpresetan. Artajo olioak, Otazu upeltegia, El Navarriko konserbak, Goikoak, Kamiku eta Zitromak. Nafarroko enpresa parte hartzaileen hitzetan horrelako topaketek nazioarteko proiekziorako estrategia komuna batzea ahalbidetzen duen lurraldea eraikitzen dute. Hala nola merkatu berriak eta erosle berriak aurkitzeko. Era berean horrelako topaketak benetako konexioak sortzen dituzte desberdintasuna markatzeko azpimarratu dute. Areso, Goizueta eta Arano herriek ibilgailu berri bat izango dute.
Leitzako liburutegi zerbitzuak gerturatzeko Laga Biblioneta du izena. Leitza Areso Goizueta eta Aranoren akronimoa eta aurkeztu dute Aresoko Nazabal ikastetxean, Esnaola kontseilariak parte hartu duen ekitaldian. Kontseilariarekin batera David Anau, Leitzako alkatea, Igaro Balda, Aresoko alkate ordea eta Asun Maestro, Nafarroko Gobernuko liburutegi zerbitzuko zuzendaria izan dira. Aurkezpenean, halaber, Nazabal ikastetxeko zuzendariak parte hartu du ikasleekin eta irakasleekin batera. Bere hitzaldian Esnaolak azpimarratu du liburutegi zerbitzutara jotzeko eredu horrek laguntzen duela herritarrei bizia ematen. Jasotzerakoan agertzen duten pozak eta herri bakoitzeko udalek eta gizarte erakundek izan duten inplikazioak erakusten dute bertako biztanlek garrantzi handia ematen diotela ekimen honi. Kultura, ezagutza eta irakurzaletasuna dinamizatzeko elementu gisa adierazi du. Kontseilariak lehen mailako hurbileko zerbitzu publiko gisa definitu ditu ekimen horiek eta gizarte eta lurralde kohesiorako funtsezkoa dela nabarmendu du. Leitza alderako liburutegia edapeneko zerbitzuri ez da berria izan ere 2020an hasi ziren zerbitzu ematen, baina ibilgailu partikular batekin eta muga handiagoekin. Orain, Nafarroko Gobernuak erosi eta egokitutako furgoneta bat dauka, Kangu modeloan bizita bakoitzean Leitzako liburutegiko funtsekin berritzen diren 300 liburuentzako edukiarekin. Liburutegi mugikorrak asteazkenetan ematen du zerbitzua. Mailegu zerbitzu eta irakurketa sustatzeko jarduerak eskaintzen ditu eta aldez aurreko eskaerak eta erreserbak posta elektronikoz eta WhatsApp bidez ere egin daitezke. Goizuetan Bertzalde Euskarazko irakurketa kluba mantendu egiten da. Larun batean interpretazio bizita bat egin zuten Elortzi ibaian barna, bizita Iruñeko udalak antolatutako sensibilizazio jarduretako bada, Runa 2025 proiektuko Europako funtsen bidez finantzatuta. Proiektuak Iruñeko ibai inguruneetako biodibertsitatea birnaturalizatzea eta babestea du helburu, eta hortarako hainbat ekintza jarri dituzte martxan. Hain zuzen ere, bizita uraren kalitatea hobetu eta kontrolatzeko B16 ekintzaren barruan egin dute. Agian hiriko ibairik ez ezagunena da Elortzi ibaia. Iruñeko hegoaldeko udal mugartean muga ezartzen du eta etxabakoitzen barna doa. Forma bihurri eta ibaiertz mailakatuen ondorioz, ibaia Elortzibar eta Iruña lotzen dituen igarobide ekologiko handia da, eta egindako azken lanei esker handiagoa da oraindik. Gabi Berazategi biologoak bisita gidatu bat antolatu zuen larun batean Iruñeko 3 ibai uraren kalitatean neurtzeko lanak azaldu zituen eta bisita egin zutenek Elortzeko ibai ingurunean bizi den flora eta fauna ezagutzeko aukera izan zuten. Jarduera hori Runa 2025 proiektuaren barruan sartuta dago eta 2,7 milioi euro jaso ditu transizio ekologikorako eta erronka demografikorako ministeritzaren biodibertsitate fundazioaren laguntzen deialdian. Joan den urtean 3 presa txiki eta beste egitura batzuk kendu zituzten Elortzi ibaian eta lan horiek ere Runa 2025 proiektuaren ekintzen barruan daude. Laugarren aldiz magia festivala izanen dute Urdazubin apirilaren 17an eta 18an. 7 magoren lanak ikusteko aukera izanen da. Ernest Guay, Mago Doc, Mag Marcus, Jaime Perla, Mago Javi eta Robert Kau eunate. Apirilaren 17an ortzegunez arratsaldeko 7tan familientzako magia gala izanen da herrian. Biharamunean, apirilaren 18an eguerdiko 12tan aurrendako magia gala eta azkenik arratsaldeko 7etan bakarrizketak eta hurbileko magia izanen da. Emanaldi guztiak kultur etxean eskainiko dira.